Primeran fe bat. 109, jolasa eta esperimentazioa. Arantzazu Muñoa, arratsalde on deizula. Kaixo, arratsaldeon. Bere biziko garrantzia duelako jolasak eta esperimentazioak aurraren hezkuntza egin behar denean, ezta? Bai, teoria mailan behintzat onartuta dago jolasak aurraren garapenerako sekulako importantzia duela. Eta hil alabizikoa dela bai garapen psikomotorerako, baina baita intelektualerako, sozialerako, edota afektibo emozionalerako. Ze hor, azkenean kontua da, aurrak jolasaren bitartez ezagutzen duela ingurua, eta jolasaren bitartez ikasten duela mundua nolakoa den ere. Eta baita eraikitzen duela jolasaren bitartez bere nortasuna. Eta horregatik esaten da, bai bere ingurunearekin, bai bere buruarekin, harremanean sartzen delako jolasarekin, giltzarria dela umearen garapenerako. Eta jakina, gozatzeak, disfrutatzeak, horrek ere izan behar du tartea aurren bizitzan, musikak, matematikak edo entrenamenduek izaten duten bezala, ze sarrik entzen diegu jolasteko denbora umei. Bai, eta azkenean aurrak disfruta dezan denbora behar du, zuk esan duzun moduan, baina baita ere askatasuna behar du. Berak askatasuna behar du zertan, nola eta zerekin jolastuko den erabakitzeko. Ze azkenean jolasa da bai autonomia eta bai iniziatiba. Eta ez dena goitik bera egituratu eta kontrolatuta edukitzeko zerbait. Eta gainera ez dugu ahaztu behar jolasa eskubide bat ere badela. Eta Nazio Batuen erakundeak babestu egin zuen aurraren eskubideen konbentzioan 1989an eta hala idatzita dago 31. artikuluan ere. Hortaz, jolasa eskubidea da, eta garai batean plazan edo herrian edo naturatik hurbilen bizi zirenak, basoan egiten zuten jolas hori, baina gaur egungo hirietan jolasteko espazioak urritu egin ditugu, jan egin ditugu, eta horrek ere badauka bere albokaltea, ezta? Bai, zelantzari gabe. Eta askotan ematen du, umeentzako espazio espezifikoak edo sortu ditugula, eta badirudi esarri jolas parkeetara edo aur parkeetara murruztu dugula euren jolasa.